Aitor, eguraldi txarra izanagatik ere, jende andana hurbildu da, ez? Gaurkoan udazkeneko ferire. Bai. Guardasolak uste dire, jendia izin de azpien seguraski, bai. Ze pena, joitu dago dena guraldiek, noiz binka atertzen du, baino iduri du egun guzie izorratu bat gaituela, bai. Bai, gainera, herriko txendako, ez, lan ondi suposatzen du gaurko egune antolatziak, eta olako guraldiek dena ondatzen duzu gerrantzela. Bai, gainera, urten inginuen apostu fuerteagoa, bertze urtetan baino, baten digu garantzia ondi haziendai eta makinaria eta jasna lehiaketa ere bai, eta hau azok hau prestatu ginen bizket, hola, reklamo bezala, eta pena hundie, bai. Eta, gero atxaldian? Atxaldian mazkalduta gero, pilota partidora gango gara. Erkin, horria lasetiko dugu gure nervioak eta jazta. Ja, hasiko zarete gozatzen, ez da? Bai, hoi da. Erki da, Aitor, ba, ongi gangen da dile aste gure eta bertze bat arte. Bale, zoi.
Thank you.
tu semana. Thank you.
Bueno, urtero bezala, karritugu, traktore batzuk, eta biltzekoak, higitzekoak, eta, bueno, betiko moduen. Eta, ikusen zugu traktore txikiek, traktore ongiek, izkiek, igual, azaldu, zonak zaldikoak, eta... Bai, bueno, karritugu, txikitik haundire, iruetan hori zalditik hasi, eta egunte iruetan hori tamar biztertian, hori de, bai. Zuek, salmenta bakarrik edo salmenta eta salmenta eta konponketa ere bai, bai. Denetai, bai, ala da, ala da. Denetara inbar da. Vale, zuei, zuei. Bueno, eta untekoan eneko, indautotik, zer da karri duzuena? Bueno, pues aurten karri dugune hola pixket tallerrean izaten dugun kotxe batzuk. Eta gehien bat igual nekazari edo bueno, baserrire begiratuko pues, pick-up eta furgoneta batzuk eta bueno, hola pixket. Uzetzen altiren da gehiago. Salmentaz aparte, konpondure egiten duzue? Bai, bai. Normalean gara tailer bat konpontzen duena eta gero urtekin hasi ginen bizket salmenta mundu. Ordean pizke ziklo guzie zuen tailerrean iten alda zela. Bai, bai. Hoi da helburu. Ederki bada. Gaur eguraldi txarra dugu, baina bueno, jendea animatu de zuek ere bai. Uste baino gehiago. Bueno, uste baino gehiago edo bai. Bada jendea. Ederki bada. Ongi ganda dile. Dale. Eskermile. Jo. Bueno, iduzki edo uri, Arosberri, ezin dio faltatu betiko urteroko zita, ez dala? Hori da, hori da, venga, haude, gustora atere, kozi ikusi, gautze optimismo batekin, ez dala, bai. Ederki bada. Lastime, aintzineko egunoketan eguraldi ederra indu, baina bai. Gaurkoan, ala ere, jendea animatu da. Animatu da, bueno, egun txarra indu gaur, oso txarra, baina, bueno, atzo nahiko hone izen ginuen, ekartzeko makinak eta aramintak, eta orduen hoi alde ikusi dugu, bai. Ederki, bueno, eta aurten, nobedadek edo? Bueno, nobedade bezala ekarri dugu hemen robot bat, bai? Orduen da, aparatu bada, trator bat bezala, bakarik itzeko malda hundietan, eta 9 grado maldan iritzen da, eta patzen ari dugu nahi dugun erraminta, da, telekomandoakin, hori da bezala, patzen ari dugu troiz bat, kabrestante bat, patzen ari dugu falan pala bat, patzen ari dugu harri usteko bat, kokon xeatzeko bat, mozteko bat, edo zen erraminta tipo, eta beti danian nahitzeko telekomando batekin, bai. Eta azki aldapeta eta banda hondietan, bai. Eta bertze egize, pentsatzen dut, ba, urteroko traktore eta makinaria, aztela? Bai, beti kartzen dut bizkabera gauz bera, beti izaten dut zein nobedadea gauz berriak saldutu gune gauz despezialak. Ekamble, bat dugu roten bakada etiki bat hor, erosidakuten universitate batean, berak esperimentuak egiteko eta egiten du bola lauetan hori tamar zentimetrokoa. Bueno, mantxoa da, baina, bueno, denetako izaten direk biente espezialak, bai. Erki. Eta pixket, gure ikuslei hori tarazteko, Arosberri, non dago? Bueno, Arosberri, aspalditik bat du hori zortzi urte, gaudela hori iruritan, eta gero hori kainen ere badugu beste tailer bat, bai. Eta tailerra eta salmenta, ez dela? Salmenta, dudik abe, bai. Gero eta konponketa, bai, berk ez da eski saltzia, gero berda, servizio bat eman, oso importantea da, bai. Erki bada, ba, esker mila honitz, eta ongi ganda dile egune. Bai, zure ere, segi bizkot, ahi, atez guzti sobera.
Bueno, eta Merkatu Plazako gorapetan, Juancho gurekin, zeruzu eskortean. Bueno, ba, altxorra hau, baztango paisaiaren inguruko liburu ederra hau, no matinai ez daran, eta Josu Narbarte arkeologoak aritu dira hiru urtetan zehar, gure baztango mendilarretan, Oianatan eta Zoroetan, ikuskatzen lurrazkian eta artxiboetan, noiz dago hartoa, zergaitik ditugu paisai hauek gure baztan maite hontan, eta guzti hori hemen bildu dugu, eta baita ere hemen daude ba, ezagutzen ditugu gure ekoizleak, pues, gaznagileak, kortarikoak, edo baztango xuria, edo mermeladak, edo urki bereztiekin, ba, guztia dagoeo, liburuzka eder honetan, zeta feriak primeran daude, baino memoria izan behar dugu. Noiztik gaude nekazaritzan, noiztik gaude hartzantzan, noiztik gaude baztanen, eta gure arbasoen historia ezagutu behar dugu, ba, gure geroa eraikitzeko. Erki, eta Xaloa Telebistako ikusleek jakin dezaten, gaurko postu honetaz gain, non arpatzen aldute liburua? Ba, liburua jarriko dugu, ba, Manaparpres, Axular eta hemengo liburu dendetan, Elizondon, eta, bueno, animatzen ditugu, ba, erosteko, liburu ederra da, eta behintza, bazpanen bizi garenok, jakin behar dugu gure paisaian noiztik sortua da, eta nola landu duten gure lurra, gure arbazo guzti horiek. Xaloa Telebistak Iruñerrian ere ikusleak baditu, han salduko duzue liburua? Beno, han, ba, bueno, betiko liburu dendetan, baina gure baita ere kilometro zero izeneko filosofia gustatzen zaigu. Arkeologo gara, baita ere liburuak idazten ditugu, eta baita ere liburuak saltzen ditugu. Ziklo osoa egin behar dugu, esnearekin egiten da moduak. Erki ba, Juancho, ba, ongi gaman da gila eguna. Mila esker.